2012ko martxoaren 2an, 80 urte bete dira Joseba Zubimendik eta Ander Arcelusek bultzatuta lehen euskal irratsaioa aireratu zenetik. Hori izan zen hasiera, eta esan behar da hasiera izan zela, oso hasiera potentea zeren, egin zuten irratia zen guztiz modernoa, eta beste hizkuntzetan egiten zen bezain ona, edo hobea inbagauzetan, zeren atzean, azkenean, izugarrizko lagun taldea zaukaten. Bada, euskal irratigintzaren sorrera. Momenta horretatik aurrera dago talde bat, irratia egiten duena eta euskaraz. Eta maiztasunarekin eta horretarako sistema oso bat montatzen duena. Eta horren 80 urte betetzen dira bihar. 1932ko martxoaren 2an izan zen lehen irratsaioa. Hori da mugarria, egun horretan sortu zen euskarazko irratia. Urte horren hori ospatuz, Koldo Mitxelenan euskarazko irratigintzaren gaineko jardunaldiak egin dira. Bi eguneko jardunaldiak izan dira. Lehenengoan, euskal irratsaioaren historia errepasatu da. Bigarren egunak omenaldi tankera izan du. Amale Arcelus, lehen irratsaioaren bultzatzaile Ander Arcelusen alaba izan da bertan, eta nolabaiteko zubia eraiki da gaur egunera arteko 80. Urte horren honetan. Koldo Ordozgoitirekin izan gara gu, eta duela 80 urteko irratsaio hartaz jardun gara. Joseba Zubimendik eta Ander Arcelusek 1932ko martxoaren 2 hartan aireratu zuten hartaz. Orduko irratsaio saioaren grabaketarik ez dago, baina Joseba Zubimendiren orduko irratsaioko bultzatzaileetako baten funtseri esker asko dakigu orduko hartaz. Koldo Ordozgoitik ikertu du funtsa eta hark hitz egin digu garai historiko hartako euskal irratigintzaz. Irratiko izarra izateraino. Eta hori ez dio. Joseba Zubimendiren funtsak esate baterako bertsolaritzaren alorrean, literaturaren alorrean, musikaren alorrean hamarkada guzti hori jasotzen du oso ondo. Guk zabaldu duguna hemen eta gaur aurkezten duguna da irratiari dagokion partea. Eta hor dago, gutxi gora bera, irrati horren ibilbide osoa eta kontabilidade osoa. Lehendabiziko pezetatik, azken pezetaraino. Ondo jasota, txukun-txukun azalduta, badakigu nork emantzun dirua, zenba gastatu zen, zer egin zen. Beraz, kutxa horrekin, eta kutxa hori zabalduta, historia honen gaineko azalpen guztiak ez, baina zati handi bat aurkezteko moduan gara. Funts horretan gordeta dago hauek sartu zuten beste berrikuntza bat. Eta da, hauek egiten zuten saioa bukatuta gero olako talde argazki bat, familia argazki bat, gaur edozein bileratan egiten hori dana, hauek, oen dela 80 urte, olako gauza egin zituzten, ez? Ez dut uste saio guztien ondoren egiten zutenik, beste garestia zalako, baino Joseba Zubimendiren fondoan 14 argazki iritsi zaizkigu. Esan da, 18, horietatik 4 errepikatuta daude, guztiak 14 dira. Eta 14 horietan 300 lagunetik gora azaltzen dira, hor azaltzen zaizkigu gure 30-hamarkadako personaje gizon emakume importante, denak dira importantea gora azaltzen direnak noski, baina esanguratsuak eta famosoak direnak. Horren inguruan eta horren atzean zegoen momentu hartako euskal kulturaren eta euskararen zati haundi bat. Hor daude gizon emakume ugari gaur egun gure liburuetan eta aztertzen ditugunak edo ikasten ditugunak eta momentu hartan irratsaioetan parte izan zirenak, beraien musika han jo zutenak, beraien poesia handik zabaldu zutena, Xabier Lizardik esate baterako Egamin poema sortu zuen irratitik emateko, eta hori bezala hainbat hitzaldi eman zitun eta hainbat testo prestatu zitun, Aitzolek testoak egin zitun irratirako, eta horrela hainbat eta hainbat lagun. Eta lehenago esan dugu gizon eta emakumeak.
Zeren emakumezkoen partaidetza oso importantea izan zen irratsaio honetan eta alegin honetan. Hauek zauzkaten izlariak, zauzkaten musikoak, eta musiko oso onak, eta esate baterako zuzeneko musikoak, Bruno Imaz, eta antzauzkatenak oso importantea ziren, baina hortik aparte, bazaukaten atzetik olako eskola handi bat. Alde batetik Eusko Abesbatza, Donostian zegoen abesbatza, momentu hartako nagusienetakoa, herrietako hainbat abesbatza, baina baita ere musika sortzaileak. Esate baterako Aita Donostiak, hitzaldiak eman zituen hortikan, eta gauza prestatu zituen. Eta hauek oso berritzaileak ziren momentu horretan, eta irrati horretatik ematen zituzten orduntxe sortzen ari ziren musikak eta gauzak. Esate baterako, Eusko Gudariak irratitik hemen estrenatu zen. Irratsaioak bai izan zuen eten bat, eta eten hori izan zen 1924ean urrian. Urriko matxinadaren ondoren, Republikako gobernuak, momentu hartan eskubia zegoen agintean, debekatu intzun, itxi intzun irratsaio hau. Ez irrati guztia, baina euskarazko irratsaioa bai. Zei intzuten, Ander Arzeluz Luzearrek eta Joseba Zubimendik eta enparauek, aurrea segitu zuten lanean, baina isilean. Alde batetik kolaborazioak egiten segitu zuten Union Radio Donostian, eta hortik sortu zen, handik urtebetere baino lehen, 1925ean Joseba Zubimendik zuzenean eman zuela Donostiako Estropaden retransmisioa. Euskeraz, lehen aldia da retransmisioa egiten zela eta euskeraz egin zen. Hori izan zen 1925ko irailaren 19an. Por cierto, Pasai San Pedrok irabazizun urte hartan bandera. Eta hori, esate baterako, garai hartako donostiarrentzat izugarrizko importantzia zaukan, zeren alde batetik estropadak orduan oain bezala edo oain baino gehiago izugarrizko faktorea ziren, esate baterako baita ere kultura ikuspegitik. 1926ko ekainean, hasi ziren beste gauza oso importantea, beraiek entzat oso importantea zena, eta gure ikuspegitik ere oso aurreratua dena, eta da euskarazko klaseak irrati bitartez ematen, sistema multimedia batekin. Prestatu zuten Ander Arzeluzek, Luzearrek prestatu zuen metodo bat, metodo hori argitaratu egiten zen, eta gero klaseak ematen ziren. Eta egunkarietan daude fitxek klase horietakoak. Horre dauka bakarrik problema txiki bat, eta da ekainaren 16an hasi zirela, 26ko ekainaren 16an. Astelen eta ostiraletan ematen zuten, eta urte hortan uztailaren 17a ostirala zen. Hori izan zen klase horien azkenekoa. Pentsatzen dut, egin gozala klasea. Egin bazan, Ander Arzeluz Luzearrek klasea bukatu, irratsaio hori bukatu, eta hurrengo lana izango zen Donostiako Estornes Lasa Akademian egin zen bilera batetara jun, non bea, badakigu bilera horretan egon zala, Manuel de Irujo, Jose Mari Lasarte, eta momentu hartako Gipuzkoako Eusko Alderdi Jeltzaleko karguak erabaki zuten hurrengo egunean Errepublikaren alde posizionatuko zirela, eta horrela egin zuten uztailaren 18an. Horren etena bai badago etena, eta etena da Euskadi erortzen denean 1927ko ekainean. Momentu horretatik aurrera euskerak irratian Euskal Herritik kanpo egin behar du jauzi, eta hainbat lekuetatik, eta etxerako buelta asko kostatzen zaio, baldin eta ez bada, Ipar Euskal Herrian, 1946an, eta horren sorreran ere berriro Ander Arzeluz Luzeara azaltzen zaigu, Euskadi Irratia emititzen hasten denean. Amale Arzeluz, Ander Arzeluzen orduko irratsaioko izatari eta bultzatzailearen alaba da. Ura da gainera Euskal Irratiko lehen emakume esatari eta aktorea. Euskal Irratsaioaren jardunaldietan izan da bera ere, eta duela 80 urteko irratsaio hartaz jardun gara. 8 urteko neskatila bat zen, mikrofonoaren aurrean lehen aldiz jarri zenean. Uriaitaren eta Zubimendiren lana nari jarresa izan da. Bueno, zuria zelan izan zen, kontez? Ba. Zein ez bezu? Bueno, ba gure aitaren ordurako bakarrizketan bat eginan izan. Eta gure aita behak hitz egitea bano nahi izan, ezu besteak egitea, eta orduan nire iatzi, eta nik esan egiten. Zenbat urtekin hasi zinen? 8. Orduan espiker esaten gana, ozea, aurkezlea, ez da hori egiten nun,
Eta gero egitea esan ez nahi gedegi horatzen. Sortu dut. Badakit, bueno, aidak egin dako bakarrizketa bai egin honen, noski. Beste zerbait bai. Eta gero esan duna, hori euskera metoda aidak egiten. Hori nik uste, egiten dira behak. Irakasle bezala eta galderak egin da, nik erantzun. Hori behin horien egin gogoratzen.